Asko kostatuta, baina puntutxo bat atera du Realak Eltsen, partida oso zail batean, eta nik uste dut titulara nahiko argi daukagula gaur Markel, sadik gabe puntu hau ezin da ulertu. Bai, galdera hau egingo, bagenu indala, ez dakit, hilabete bat, hilabete terdi, zinezkoa irudituko litzeguke ez, azkenian, sadik ikusita, taletik ia kanpo zegoela, gaur erakutsi digu, agian, partidaren batian beharrezkoa izango dala. Bai, ez dakit beharrezkoa izango den, baina behintzat gaur bezalako minutuak egiten baditu, taldeari zerbait eman Bai, diezaioke. beste aukera bada. Hori da, albiste nahiko ona da puntotxo hau, ze ikusita partida nola joan den, aurkaria oso landuta dagoela eta oso oso ondo jokatzen duela futbolean, azkeneko minutura heldu garela, azkeneko Bai. minutuetara ja pixka bat justu ez, ideia gehiagirik gabe eta bat batean penalti horrekin aurkitu gara, Mikelek gola sartu du eta Realak beste berdinketa bat lortu du, ez dela porrota baten berdina. Hau da, puntu bakarra da, baina sentsazioa desberdina da. Bai, puntu baliotsua da, azkenian etxetik kanpo jokatzen ari zera ez, ikusi dugu gaurko aurkaria oso ona izan dela, baloiakin defendatzen duan talde bat, posesio usto dut euneko 60 inguruan ibili dela, orduan, hori ikusita, Reala baita ere, markagailuan atzetik hasi dela, puntu hau, denok sinatuko behar dugu, ze azkenian, ezinbestekoa da Realaren dinamika ona jarraitzeko, testu inguru pixkat jartzeko, Elche etxian ez du galdu momentuz ligan eta Realak ez du etxetik kanpo irabazi. Orduan, puntu hau, ointxe ipatugun bezala, baliotsua da. Bai, etzen planteamendu erraza Sergio Franciscorentzat partida hau, ze normalean ohikoena da Realak baloiaren jabetza izatea bai etxean eta bai kanpoan, agian talde oso oso potenteen aurka ez, baina Elche baten aurka orain arte behintzat aurreko denboraldietan baloi jabetza beti Realarena izan da, baina badakigu Eder Sarabiaren taldeak horrela jokatzen duela, eta orduan beste modu batera planteatu du Realak, agian pixka bat baloiaren ardura hori Eltxeri utzi dio eta metro batzuk atzera egin du lehenengo zatian eta monologo bat izan da, ez? Ez zait iruditu Realak gaizki defendatu duenik, baina gero berreskuratu duenean baloia, hor gehiago kostatu zaio, ez? Azkar galtze zuen, egia esan Mikel Oyarzabalek nik uste dut lehenengo zati bikaina egin duela eta Bai. bigarren zatian ere nahiko finibili dela, baina besteek, Braisek, Solerrek, baloiarekin ez diote Realari eman behar zuena momentu horretan. Bai, trantsizioek asko penalizatu diote Realari, eta batez ere ikusi dugu adibidez Kuboren kasuan, oitxuta gaude Kuboren barrurako kontroloiek itxera, baina jokaldia amaitxu behar da, eta pare bat kasutan ez du amaitxu, eta Eltxeren aldeko kontraraso batian amaitu du ez. Hau esan da, estrategia usarta Sergio Franciscorena ez, Guedes eta Kubo jarrita lehenengo amaikakoan, ze beste kasu batzuetan, hirugarren egal bat geneukan hor bankiluan, ordezko bezala, bigarren zati ateratzeko, gaurko kasuan, Zakarian egal bezala konta dezakegu, baina hortikat zegoen egal finko bat. Ez, eta lehenengo aldia zen, Guedes eta Kubo amaikakoan ikusten genuenak elkarrekin, ez da beraien partida honena izan, egia esan Kubok bai sortu ditula hor pare bat aukera lehenengo zatian, baina Guedes ikusi dugu pixka bat frustratuta moduan, gero aldaketan ere igarri da, pixkat keinu itxusia Bai. izan du taldearentzat eta entrenatzailearentzat, baina bueno, hori bigarren plano batean utziko dugu. Ez da partia erreza izan Realarentzat. Azkenean horrelako jokalariek baloia behar dute, protagonista sentitu behar dira partidan, eta zuk ikusten duzunean beste taldea hobea dela eta landuagoa duela alderdi hori pixkat impotentzia sortzen du horrek, ez? Baina nik uste du Realak nahiko ondo jakin duela hori eramaten, eta azkenean puntu bat atera dugu. Enuen espero puntu bat ateratzea azkeneko minutuetan, egia esan, baina hor agertu da Sadik, agertu da penaltia, eta datu hona da, ze jada, lau partida dira ligan galdu gabe jarraian, eta urriko etenaldia eta azaroko etenaldiaren artean ez dugu porrotari jaso, ez? Orduan, igartzen da pixkat taldearen dinamika eta animoa gorutu ala. Bai, nahi baduzu aldugu analizia hasi lehenengo zatixarekin, ze ikusi hau tanteo asko gondara lehenengo minututan, baina batez ere, gure defentsako eskumako banda hori asko sufritu, ez? Ikusi dugu bai Aguado, bai Rafa Mir eta bai
Pedrosak osatzen zuten triangelu horretan asko sufritu duela Aranburuk, egisa da gaurko kasuan Guedes etzola laguntza hori eskintzeko, ez, Aranbururi kubo zeuan, eta Arralak asko, igarri du hori, ze jokaldi gehienak Pedrosaren erdiraketa batian, edo Rafa Mirren buruko pase batian hasi dira, ez? Bai, azkenean Eder Sarabiaren apostua hori da, Rafa Mir bezalako aurrelari bat egalera botatzea, eta horrek partidak zailtzen ditu, ze azkenean, adibidez gaur, ez? Igor Zubeldiak eta Jon Martinek Álvaro Rodríguez zuten erreferentzia moduan horra aurrean, jokalari oso handia, baina eske gero Aranburuk ere horrelako jokalari atzeukan horre lateralean. Orduan ez da erresa hori eramatea. Hala ere nik uste dut, Reala ia utzeta batekoarekin joan dela atzeen aldira, Oyarzabalek aukera garbi hori izan duelako azken minutuetan, eta hori sari oso potoloa zen Realarentzat. Gero egia da, bigarren zatiko lehen minutuetan jada ikustezela taldeari kostatzen ari zitzaiola, ez da asko heldu beste areara, eta gero hor golaren jokaldi magikoa dago, ez? Jokaldi hau ere komentatu behar da, ze hemen bai ikusten da, ez dakit arazo ohiko bat, baina arazo bat bai bintzat. Bai, Realaren egoera deskribatzen duen irudi argi eta garbi dago, ez? Ikusten dugu azkenengo erdiraketan, golaren erdiraketan, Realeko 3 defentsa daudela arean baksoilik, eta Eltseko 5 jokalari. Badirudi Reala erasuan dagoela defentsa baino, ez? Orduan, mota hontako, utxegiteak ezin dira ligako partidetan permitituz, azkenian badakigu golian amaitzuko dela, gaurko kasuan bezala, eta beste behin ere, Realak ez du lortu, porteria hutsan ustot bakarrik, Mallorcaren kontrako partidan lortu zuela hori, orduan, defentsan espabilatu biharra du Realak, ze kasu hontan gol asko, usten dizkio aurkarieri, Bai, nik uste dut Imanolen garaian Realaren ezaugarri nabarmenenetako bat porteria hutsean ustea zela, Remirok kristontatuak zituen, Realaren defentsak ere bai, baina azken urtean eta urten ere ikusi dugu, hori ezinezkoa egiten ari zaiola, ez? Golaren jokaldia, beste adibide bat, gero datua ere esanguratsua da, Eltsek baloiaren jabetza izan du, aukerak sortu ditu, eta adibidez Igor Zubeldiak 8 baloi despejatu ditu area barruan. Hau da, area barruan, enua esatera monologo bat izan dela, baina Eltsek aukerak sortu ditu, eta momentu baten niri behintzat garbiago iruditzen zitzaidan edo argiago ikusten nuen bi eta hutsekoa berdinketa baino. Orduan, pixkat perspektiba horretatik ikusita, asko baloratzen dut eta oso modu honean Realak puntu bat atera izana, eta behintzat etenaldi honetara beste sentsazio batekin joatea. Bai, presioa ere oso altua izan da lehenengo minututik Realaren kasuan, errekuperaketako mapa horretan ikusten dugu argi eta garbi, ez? Nola zenbait errekuperaketa dauden azkenengo eren horretan, baitxa ere Reala, eta datu hau ikusten nahiko esanguratsua dela, ligako falta gehien itxuin dituan taldia da, honek agresitate puntu hori ere ematen dio Sergio Franciscoren taldearen zatez, azkenean ezaugarri bezala, eta, aldaketekin, sistema aldaketa bat etorri da, naiz eta ustez ez egaletara pasadia bai Zakaren eta bai Oyarzabal, baina lau bi batera pasagera, Sadik sartu danean, eta egisa esan da, Realak jokalari asko sartu ditu erdiko pasillo hoietan, eta Eltsek zein du, barri eta garbi ikusi da, baloia mantendu, baloiakin defenditu, eta saiatu alik eta espazio gehien, lortzen ez, bandetatik. Bai, gaur nik behintzat pertsonalki impotentzian bastante sentitu dut, nik uste dut jokalariek ere bai, baina eske Eltsek oso ondo mugitzen du baloia, eta Realak baloia behar zuenean, Eltsek oso ondo egin du partidaren erritmoa moteldu, esango genuke, baloiaren jabetzarekin egin, eta ez galdu baloia, ez? Zuk esan duzun moduan, Sergio Francisco hor bigarren zati amaiera horretan zertxo bait aldatu nahi zuen, aldaketak nik uste dut batzuk taldeari ondo etorri zaizkiola, beste batzuk agian ez dute eragin gehiagirik izan, baina adibidez Zakarian eskerregalean hasi da, gero erdira pasatu da, Zuzitxeren nik uste dut nahiko ondo sartu dela, edo behintzat ez hain apatiko, eta nik uste dut adibide garbiena Sadik dela, Sadik beste ritmo batean sartu da, beste gogo batzuekin eta beste konfiantza batekin.
Bai, lehenengo minututik ikusi dugu desmarkeak itxen, baloia hartzera geisten, eta ikusi dugu, nik uste, azkenengo urtietan ikusi ez dugun zadik batez, guztiak zaldatuta, partidan ikusten genu, eta nik uste dut hori garantzitsuena dela ez, ze azkenean, bankillotik sartzerakuan ikusten genuen guztiz deskonektatuta sartzen zala, zekian nundik zebilen, eta gaur bai ikusi dugu, eta penaltiko jokaldian ikusi argi eta garbi ere, aurrelari bezala ere beste baliabide bat dala, eta realak benetan, bederatziko postu horretan beste kompetentzia badakala. Ikusiko dugu horri bueltatzen danean, ikusiko dugu karrika buru zela dixen, baina, zadik horre eukitzia ere, naiz eta finko bezala ez euki, garrantzitsua da. Beste kontu bat ere, eta nik uste interesgarria dela, bi taldeek sistema nahiko parekatua erabili dute ez, eta askotan, eta Elche da ligako ustot hirugarren taldia lurreko dolu gehienak irabazten dituena, eta gaur ikusi argi eta garbi ere, ze bateko parekatze horretan Elchek irabazten zituen jokaldi gehienak, eta gero ikusten genuen jokalari bat gehiagokin atakatzen zuela, erasoitzen zuela gehienetan. Bai, niri oso nabarmena egin zaidana izan da, ze erraztasunekin apurtzen zuten edo gainditzen zuten bai. lerroak, ez? Hau Bai. da, realak hor lau bat bota du, lau bi, agian defenditze zuen gorrotxa pixka bat atzerago jartzen eta Soler eta Brais hor erditik izten, baina Eltxek erraztasun handia dauka lerroa gainditzeko eta hori oso ondo egiten dute. Realari, sorionez, ez zaio gola heldu gola, aurka behintzat, eta hori albiste hona da, baina partida zaila izan dela, eta nik uste dut konklusio orokorra dela Realak punto hau oso ondo baloratu behar duela, ze azkenean nik uste dut ligako zelai zaienetako batean puntu bat ateratzea izan dela, eta gero puntu hau ona egin behar duela hurrengoko partidatan. Uste dut Osasuna tokatzen dela orain kanpoan, eta gero Villarreal etxean. Ez dira partida bat ere errezak, eta hor ikusiko da etenalditik bueltan nola bueltatzen den taldea. Bai, urriko etenaldia garrantzitsua izan zen, Realaren norabide aldatzeko guztiz aldaketa bat egon zen, bi berdinketa eta bi garaipena, orduan etenaldi honetan ere, espero dugu dinamika hau jarraitzia, eta batez ere, eta garrantzitsuena, jokalariak errekuperatzia. Zakarian ikusiko gaurkoan ondo atera dela, fizikoki, ez da minduta atera, orduan ikusiko dugu barren edauan, Susitxere parte hartu du gaurkoan, alik eta jokalari geixen ekarri, hobe. Hau esan da, etenaldia, deskantzua, eta ikusiko Osasunaren kontra, ea dinamika hau jarraitzen duen Realak, ala ez? Hori da, eta hau pasadik.